learningphrases.com. More information in the video description. Kaixo. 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 Kaixo denoi. Kaixo denoi. Kaixo denoi. Egunon. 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 Aspaldiko. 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 Posten nau elkar ezagutzeak. Posten nau elkar ezagutzeak. Posten nau elkar ezagutzeak. Gero arte. Gero arte. Gero arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Ikusi arte. Agur. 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 Bihar arte. Bihar arte. Bihar arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gustoko zaitut. Gustoko zaitut. Gustoko zaitut. Oso barregarria zara. Oso barregarria zara. Oso barregarria zara. Ikusgarria zara. Ikusgarria zara. Ikusgarria zara. Oso polita zara. Oso polita zara. Oso polita zara. Oso ederra zara. Oso ederra zara. Oso ederra zara. Maite nauzu. Maite nauzu. Maite nauzu. Asko maite zaitut. Asko maite zaitut.
Asko maite zaitut. Ez zaitut maite. Ez zaitut maite. Ez zaitut maite. Asko botatzen zaitut faltan. Asko botatzen zaitut faltan. Asko botatzen zaitut faltan. Utzidazu besarkada bat ematen. Utzidazu besarkada bat ematen. Utzidazu besarkada bat ematen. Nola duzu izena? Nola duzu izena? Nola duzu izena? Nire izena da. Nire izena da. Nire izena da. Nor zara zu? Nor zara zu? Nor zara zu? Ikasle bat naiz. Ikasle bat naiz. Ikasle bat naiz. Ospitale batean egiten dut lan. Ospitale batean egiten dut lan. Ospitale batean egiten dut lan. Zein herrialdekoa zara? Zein herrialdekoa zara? Zein herrialdekoa zara? Alemaniarra naiz. Alemaniarra naiz. Alemaniarra naiz. Espainiarra naiz. Espainiarra naiz. Espainiarra naiz. Mexikarra naiz. Mexikarra naiz. Mexikarra naiz. Frantsesa naiz. Frantsesa naiz. Frantsesa naiz. Zenbat urte dituzu? Zenbat urte dituzu? Zenbat urte dituzu? Hogeita bost urte ditut. Hogeita bost urte ditut. Hogeita bost urte ditut. Ze ordu da? Ze ordu da? Ze ordu da? Arratsaldeko laurak.
Arratsaldeko laurak. Arratsaldeko laurak. Gaur ez dut denborarik. Gaur ez dut denborarik. Gaur ez dut denborarik. Bihar nire urtebetetzea da. Bihar nire urtebetetzea da. Bihar nire urtebetetzea da. Aurten ez dut nire urtebetetzea ospatu nahi. Aurten ez dut nire urtebetetzea ospatu nahi. Aurten ez dut nire urtebetetzea ospatu nahi. Zorionak. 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 Ongi pasa asteburua. Ongi pasa asteburua. Ongi pasa asteburua. Bidaiona izan. Bidaiona izan. Bidaiona izan. Gaur irailak 9 da. Gaur irailak 9 da. Gaur irailak 9 da. Zer egun da gaur? Zer egun da gaur? Zer egun da gaur? Gaur asteartea da. Gaur asteartea da. Gaur asteartea da. Gaur oso lanpetuta nago. Gaur oso lanpetuta nago. Gaur oso lanpetuta nago. Zer egin duzu gaur? Zer egin duzu gaur? Zer egin duzu gaur? Bihar asteazkena da. Bihar asteazkena da. Bihar asteazkena da. Zer egingo duzu bihar? Zer egingo duzu bihar? Zer egingo duzu bihar? Zer egin nahi duzu bihar? Zer egin nahi duzu bihar? Zer egin nahi duzu bihar?
Bihar nire aitarekin geratu nahi dut. Bihar nire aitarekin geratu nahi dut. Bihar nire aitarekin geratu nahi dut. Zer egin zenuen atzo? Zer egin zenuen atzo? Zer egin zenuen atzo? Motelago hitz egin dezakezu? Motelago hitz egin dezakezu? Motelago hitz egin dezakezu? Errepikatu dezakezu esaldia, mesedez. Errepikatu dezakezu esaldia, mesedez. Errepikatu dezakezu esaldia, mesedez. Berriro esan dezakezu, mesedez. Berriro esan dezakezu, mesedez. Berriro esan dezakezu, mesedez. Idatzi dezakezu, mesedez. Idatzi dezakezu, mesedez. Idatzi dezakezu, mesedez. Letraka esan dezakezu hitza, mesedez. Letraka esan dezakezu hitza, mesedez. Letraka esan dezakezu hitza, mesedez. Azaldu dezakezu hitz honen esan nahia? Azaldu dezakezu hitz honen esan nahia? Azaldu dezakezu hitz honen esan nahia? Ezin dut entzun. Ezin dut entzun. Ezin dut entzun. Zer esan nahi du? Zer esan nahi du? Zer esan nahi du? Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Ez dut esaera ulertzen. Ez dut esaera ulertzen. Ez dut esaera ulertzen. Zer moduz zaude? Zer moduz zaude? Zer moduz zaude? Ondo nago. Ondo nago.
Ondo nago. Oso pozik nago. Oso pozik nago. Oso pozik nago. Oso nekatuta nago. Oso nekatuta nago. Oso nekatuta nago. Oso triste nago. Oso triste nago. Oso triste nago. Oso kezkatuta nago. Oso kezkatuta nago. Oso kezkatuta nago. Katarro bat harrapatu dut. Katarro bat harrapatu dut. Katarro bat harrapatu dut. Ez naiz ondo sentitzen. Ez naiz ondo sentitzen. Ez naiz ondo sentitzen. Kezka asko ditut. Kezka asko ditut. Kezka asko ditut. Ez kezkatu. Ez kezkatu. Ez kezkatu. Egarri nago. Egarri nago. Egarri nago. Zer edan nahi duzu? Zer edan nahi duzu? Zer edan nahi duzu? Ura edan nahi nuke. Ura edan nahi nuke. Ura edan nahi nuke. Ardoa edatea gustuko duzu? Ardoa edatea gustuko duzu? Ardoa edatea gustuko duzu? Kafe bat mesedez. Kafe bat mesedez. Kafe bat mesedez. Katilukada bat kafe nahi dut. Katilukada bat kafe nahi dut. Katilukada bat kafe nahi dut. Tea edan nahi duzu? Tea edan nahi duzu? Tea edan nahi duzu? Zer edan nahi duzu? Tea edo ura? Zer edan nahi duzu? Tea edo ura?
Zer edan nahi duzu, tea edo ura? Ez naiz egarri. Ez naiz egarri. Ez naiz egarri. Zer jan nahi duzu arratsalde honetan? Zer jan nahi duzu arratsalde honetan? Zer jan nahi duzu arratsalde honetan? Nahiko jan alduzu? Nahiko jan alduzu? Nahiko jan alduzu? Beterik nago, eta zu? Beterik nago, eta zu? Beterik nago, eta zu? Gosez amorratzen nago. Gosez amorratzen nago. Gosez amorratzen nago. Jan nahi dut. Jan nahi dut. Jan nahi dut. Zer jan nahi duzu? Zer jan nahi duzu? Zer jan nahi duzu? Entxalada bat jan nahi nuke. Entxalada bat jan nahi nuke. Entxalada bat jan nahi nuke. Dagoeneko jan egin dut. Dagoeneko jan egin dut. Dagoeneko jan egin dut. Nudelak jan nahi nituzke. Nudelak jan nahi nituzke. Nudelak jan nahi nituzke. Zopa jan nahi nuke. Zopa jan nahi nuke. Zopa jan nahi nuke. Ez naiz gose. Ez naiz gose. Ez naiz gose. Badaukazu menu bat? Badaukazu menu bat? Badaukazu menu bat? Zerbitzari, mesedez, menua ekarriko zenidake? Zerbitzari, mesedez, menua ekarriko zenidake? Zerbitzari, mesedez, menua ekarriko zenidake? Zerbitzari, kontua mesedez. Zerbitzari, kontua mesedez. Zerbitzari,
Kontua mesedez. Zein da zure gomendioa? Zein da zure gomendioa? Zein da zure gomendioa? Mesedez, aurrekontuz deitu eta erreserba bat egin. Mesedez, aurrekontuz deitu eta erreserba bat egin. Mesedez, aurrekontuz deitu eta erreserba bat egin. Zer eguraldi egiten du gaur? Zer eguraldi egiten du gaur? Zer eguraldi egiten du gaur? Euria egingo du gaur. Euria egingo du gaur. Euria egingo du gaur. Gaur, bero asko egiten du. Gaur, bero asko egiten du. Gaur, bero asko egiten du. Gaur, eguzkia atera da. Gaur, eguzkia atera da. Gaur, eguzkia atera da. Gaur, eguraldia oso ona da. Gaur, eguraldia oso ona da. Gaur, eguraldia oso ona da. Zer gustatuko litzaizuke erostea? Zer gustatuko litzaizuke erostea? Zer gustatuko litzaizuke erostea? Hiri mapa bat erostea gustatuko litzaidake. Hiri mapa bat erostea gustatuko litzaidake. Hiri mapa bat erostea gustatuko litzaidake. Zapatak erostea gustatuko litzaidake. Zapatak erostea gustatuko litzaidake. Zapatak erostea gustatuko litzaidake. Mesedez, erakutsi diezadazu hau. Mesedez, erakutsi diezadazu hau. Mesedez, erakutsi diezadazu hau. Zenbat da dena? Zenbat da dena? Zenbat da dena? Guau, ze garesti. Guau, ze garesti. Guau, ze garesti.
Garestiegia. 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 Ez dut dirurik. Ez dut dirurik. Ez dut dirurik. Nire diru zorroa galdu dut. Nire diru zorroa galdu dut. Nire diru zorroa galdu dut. Dolarrak euroengatik aldatu nahi ditut. Dolarrak euroengatik aldatu nahi ditut. Dolarrak euroengatik aldatu nahi ditut. Atzo katarroa harrapatu nuen. Atzo katarroa harrapatu nuen. Atzo katarroa harrapatu nuen. Ezin nuen lorik egin. Ezin nuen lorik egin. Ezin nuen lorik egin. Katarroa harrapatu dut eta goiz guztia estu legiten egon naiz. Katarroa harrapatu dut eta goiz guztia estu legiten egon naiz. Katarroa harrapatu dut eta goiz guztia estu legiten egon naiz. Hogeita hemeretzi graduko sukarra daukat. Hogeita hemeretzi graduko sukarra daukat. Hogeita hemeretzi graduko sukarra daukat. Gaixo nago, oso gaizki sentitzen naiz. Gaixo nago, oso gaizki sentitzen naiz. Gaixo nago. Oso gaizki sentitzen naiz. Aldizaldi buruko mina dut. Aldizaldi buruko mina dut. Aldizaldi buruko mina dut. Tripako mina daukat, zer egin dezaket? Tripako mina daukat, zer egin dezaket? Tripako mina daukat, zer egin dezaket? Espero dut laister hobeto sentitzea. Espero dut laister hobeto sentitzea. Espero dut laister hobeto sentitzea.
Nire azala oso sentsiblea da. Nire azala oso sentsiblea da. Nire azala oso sentsiblea da. Zerbaiti alergia diozu? Zerbaiti alergia diozu? Zerbaiti alergia diozu? Zer da hori? Zer da hori? Zer da hori? Nor da hau? Nor da hau? Nor da hau? Nor da txakur honen jabea? Nor da txakur honen jabea? Nor da txakur honen jabea? Zer egin zenuten? Zer egin zenuten? Zer egin zenuten? Non egiten duzu lan? Non egiten duzu lan? Non egiten duzu lan? Lan gehiegi egiten duzu. Lan gehiegi egiten duzu. Lan gehiegi egiten duzu. Nola dakizu? Nola dakizu? Nola dakizu? Nora joan zinen atzo arratsaldean? Nora joan zinen atzo arratsaldean? Nora joan zinen atzo arratsaldean? Nor da zure idazle gustukoena? Nor da zure idazle gustukoena? Nor da zure idazle gustukoena? Nor da zure aktore gustukoena? Nor da zure aktore gustukoena? Nor da zure aktore gustukoena? Mesedes, sar zaitez. Mesedes, sar zaitez. Mesedes, sar zaitez. Mesedes, itxi atea. Mesedes, itxi atea. Mesedes, itxi atea. Mesedes, eseri zaitez. Mesedes, eseri zaitez. Mesedes, eseri zaitez. Lasaitu zaitez.
Lasaitu zaitez. Lasaitu zaitez. Isilik mesedez. Isilik mesedez. Isilik mesedez. Ez hitz egin. Ez hitz egin. Ez hitz egin. Mesedez entzun. Mesedez entzun. Mesedez entzun. Mesedez, ez egin hainbeste zarata. Mesedez, ez egin hainbeste zarata. Mesedez, ez egin hainbeste zarata. Utzi jozu negar egiteari. Utzi jozu negar egiteari. Utzi jozu negar egiteari. Zergatik ari zara barrezka? Zergatik ari zara barrezka? Zergatik ari zara barrezka? Mesedez, itxaroidazue pixka bat. Segundo batean, bueltan izango naiz. Mesedez, itxaroidazue pixka bat. Segundo batean, bueltan izango naiz. Mesedez, itxaroidazue pixka bat. Segundo batean, bueltan izango naiz. Hamar minutuko atsedenaldia egin dezagun. Hamar minutuko atsedenaldia egin dezagun. Hamar minutuko atsedenaldia egin dezagun. Goazen zinemara. Goazen zinemara. Goazen zinemara. Erretzea debekatuta dago. Erretzea debekatuta dago. Erretzea debekatuta dago. Goazen denok elkarrekin. Goazen denok elkarrekin. Goazen denok elkarrekin. Mesedez, ibili pixka bat mantsoago. Mesedez, ibili pixka bat mantsoago. Mesedez, ibili pixka bat mantsoago. Nire denbora ez galdu. Nire denbora ez galdu.
Nire denbora ez galdu. Mesedez, musika itzali. Mesedez, musika itzali. Mesedez, musika itzali. Mesedez, mugikorra itzali. Mesedez, mugikorra itzali. Mesedez, mugikorra itzali. Noiz emango didazu dirua bueltan? Noiz emango didazu dirua bueltan? Noiz emango didazu dirua bueltan? Ideia bat daukat. Ideia bat daukat. Ideia bat daukat. Izugarrizko ideia da hau. Izugarrizko ideia da hau. Izugarrizko ideia da hau. Gai hau oso interesgarria da. Gai hau oso interesgarria da. Gai hau oso interesgarria da. Zein da zure iritzia? Zein da zure iritzia? Zein da zure iritzia? Zure ikuspuntua ezagutu nahi dut. Zure ikuspuntua ezagutu nahi dut. Zure ikuspuntua ezagutu nahi dut. Ez dut ulertzen zer esan nahi duzun. Ez dut ulertzen zer esan nahi duzun. Ez dut ulertzen zer esan nahi duzun. Ados zaude? Ados zaude? Ados zaude? Ez dut uste zeo zer gaizki egin dudanik. Ez dut uste zeo zer gaizki egin dudanik. Ez dut uste zeo zer gaizki egin dudanik. Arrazoi duzu. Arrazoi duzu. Arrazoi duzu. Benetan horrela da. Benetan horrela da. Benetan horrela da. Mezu bat bidali dizut. Mezu bat bidali dizut. Mezu bat bidali dizut.
Zein da zure telefono zenbakia? Zein da zure telefono zenbakia? Zein da zure telefono zenbakia? Nire mugikorra ez dabil. Nire mugikorra ez dabil. Nire mugikorra ez dabil. Zer gertatu da? Zer gertatu da? Zer gertatu da? Non galdu zenuen zure mugikorra? Non galdu zenuen zure mugikorra? Non galdu zenuen zure mugikorra? Bihar email bat bidaliko dizut. Bihar email bat bidaliko dizut. Bihar email bat bidaliko dizut. Nire pasahitza ahaztu dut. Nire pasahitza ahaztu dut. Nire pasahitza ahaztu dut. Zure izena ahaztu dut. Zure izena ahaztu dut. Zure izena ahaztu dut. Astakilo bat zara. Astakilo bat zara. Astakilo bat zara. Nola ausartzen zara niri horrela hitz egitera? Nola ausartzen zara niri horrela hitz egitera? Nola ausartzen zara niri horrela hitz egitera? Laguntza behar duzu? Laguntza behar duzu? Laguntza behar duzu? Lagundu nazakezu? Lagundu nazakezu? Lagundu nazakezu? Mesedez, ambulantzi bat deitu dezakezu? Mesedez, ambulantzi bat deitu dezakezu? Mesedez, ambulantzi bat deitu dezakezu? Barkatu, ezin zaitut lagundu. Barkatu, ezin zaitut lagundu. Barkatu, ezin zaitut lagundu. Non dago ospitalea? Non dago ospitalea? Non dago ospitalea? Nora zoaz?
Nora zoaz. Nora zoaz. Etxera bueltatu behar naiz. Etxera bueltatu behar naiz. Etxera bueltatu behar naiz. Zein da postalekura joateko bidea? Zein da postalekura joateko bidea? Zein da postalekura joateko bidea? Non dago botika hurbilena? Non dago botika hurbilena? Non dago botika hurbilena? Eserleku honetan norbait dago? Eserleku honetan norbait dago? Eserleku honetan norbait dago? Galdera bat daukat. Galdera bat daukat. Galdera bat daukat. Galdera bat egin dezaket? Galdera bat egin dezaket? Galdera bat egin dezaket? Ez dakit. Ez dakit. Ez dakit. Ez du garrantzirik. Ez du garrantzirik. Ez du garrantzirik. Mesedez, esan berriro. Mesedez, esan berriro. Mesedez, esan berriro. Barkatu eragozpena, mesedez, jarraitu. Barkatu eragozpena, mesedez, jarraitu. Barkatu eragozpena, mesedez, jarraitu. Zer esan duzu? Zer esan duzu? Zer esan duzu? Ezkonduta zaude? Ezkonduta zaude? Ezkonduta zaude? Neskalaguna daukazu? Neskalaguna daukazu? Neskalaguna daukazu? Mutilaguna daukazu? Mutilaguna daukazu? Mutilaguna daukazu? Amets bat daukat. Amets bat daukat. Amets bat daukat.
Nire ametsa gure planeta leku hobea egitea da. Nire ametsa gure planeta leku hobea egitea da. Nire ametsa gure planeta leku hobea egitea da. Marraztu ezazu ardi bat. Marraztu ezazu ardi bat. Marraztu ezazu ardi bat. Non zaude? Non zaude? Non zaude? Joan beharra daukat. Joan beharra daukat. Joan beharra daukat. Ez eman garrantzirik besteek esaten dutenari. Ez eman garrantzirik besteek esaten dutenari. Ez eman garrantzirik besteek esaten dutenari. Zuk esan duzuna alde batera utzita, hori ez zait inporta. Zuk esan duzuna alde batera utzita, hori ez zait inporta. Zuk esan duzuna alde batera utzita, hori ez zait inporta. Izan ere, ezin dut deus egin. Izan ere, ezin dut deus egin. Izan ere, ezin dut deus egin. Zure esaldia gaizki dago. Zure esaldia gaizki dago. Zure esaldia gaizki dago. Ikaragarri sentitzen dut. Ikaragarri sentitzen dut. Ikaragarri sentitzen dut.